neumakeko alaitz leire arazi eta ni irati. Eta bueno, Durangora etorri gea orkestera gure asken lana, Lasturak Orbain. Hitzak esaten duen bezala, ez? Pixka bat bai da diskoa bidai, obarne bidai bat, zalantza eta beldur edo Lastura bietatikan, gero nola Orbainak ateatzen dian, eta sinisten dugu Orbain horiek ateratzea bai dela indargune bat, ez? Hori da, eta iratik esan dagoen bezala saiatu gara, kantu bakoitza nolabait beldurra ikusteko punto desberdin batetik sortzen, eta hori bai saiatu garela bai letren bidez eta soinuen bidez pixkat lantzen. Orduan, esan gehike soinu aldetikoa dela lehenengo diskoa, baino ez dakit landu haua edo zerbait gehiago pentsau dauna izan dela bigarren disko hau, mi mota denbora gehiagokin sortu izan dauna bebai, eta hori dana da gaur aurkezten dauna hemen. Diskoan zehar daude zerrendatuta 9 abesti, nolabait era batera pentsatuta ez, Leirek aipatu duen bezala beldurrari behiratzeko modu bat izango dalarikan kantu bakoitza, orain gabiltza kantu hauek lantzen zuzenekoan defendatzen saiatzeko, eta igual musika estiloan baino hor egonda guretzako aldaketa handiagoa edo erronka bat, ze batu zaizkigu zuzenekoetarako Etxaun eta Eider teklatuetan eta hotxetan eta perkusioan lagunduko gaituztenak, pixkat zuzenekoari beste freskotasun bat edo benekotasun bat emateko, eta diskoan entzungo dian elektronika kapa hoie guztiak ere zuzenean gauzatzeko, ez, eta igual hori da oain gogoakin gaudena, ez, ja behin hemen Durangon diskoa aurkeztuta publikoakin kontzertuetarako aukera hori eukitzeko. Zuzeneko horiek hasiko ditugu abenduak 27, aske jaialdian, Atarrabian, eta hortik aurrea urtarrilak 3 Jimilazen, urtarrilak 6 Bilbon Arriagan, eta gure sare sozialetan dauzkagu hor fetxa guztiak, orduan animau gu ikustera eta gozatzera. Hilario!